Kaixo, egunon, eta ongi etorri, eta eskerrik asko gure gonbidapenari erantzuteagatik. Ni Aritz Amestegi naiz, Aritz Amestegi elola, bestela masarratu itezait, espalen badet esaten. Eta Debagoiena 2030ko energia proiektuen koordinatzailean naiz. Bai? Gaur hemen bildu gea, gonbidapenean jaso baldin bazen duten, behintzat, esaten duen galderari erantzuteko, ez? Galdera esan, zer ari da gertatzen energiaren arloan Debagoienan, baina horren aurretik beste galdera bat ere erantzun beharko genuke. Zein da momentu honetan Debagoienak energian duen egoera? Orduan, bi galdera horiek erantzun nahi ditugu gaurko saioan. Gaurko gai zerrenda eta pixat zuek ere antolatu dezazuen goiza, kokapenarekin hasiko gea, Debagoiena aukera energetikoa 2030 diagnostikoko fasea aurkeztuko digute teknaliakoek, ja hori landuta dutelako. Zer ari da gertatzen? Hemen, lehenbizi hor mapa nahiko artesanala ikusten duzue, hor sokakin eta eraikitzen nahi mapa bada, eskualdeko proiektu nagusienak barne bildu nahi ditun mapa da. Orduan, gero momentu baten, norbatek ikuste baldin badu, zerbait falta dela, gure radarrean ez dagoen zerbait, eskartuko genuke edozein ekarpen ere, gero azalduko hori hobeto xo. Orduan, guzti horretatik 6 proiektu ekarri ditugu zuekin partekatzeko, anitzak, 4 sorkuntzakoak eta 2 kontsumo aurrezpenanak, eta gero hausnarketa kolektibo bat egingo genuen, zuen iritziak eta ere jaso nahi ditugulako. Eta gero, agurrakin bukatuko genuen. Guzti honekin, pixka kokatzeko ez, hau dana zergatik nondi dator. Esan behar da, lehen urratsak D2030 barruan eman genitula 2020an. Pandemia aurretik hasi ginen, pandemiak dana bizitza guztian eragintzigun, eta pandemia aurretik hasi eta pandemia eta gero bukatu gendun. Pandemia eta gero bukatu ez, 2020 bukaeran, ez dakigu eta guztiz pasata dakaun. Orduan, 2020an hasi ginen esplorazio bat egiten eskualdeko eragile ezberdinekin eta elkarrizketak izaten jakiteko eskualdean energiaren inguruan zertzegon, zeintzan sentimentua, ze proiektu zeduen eta bar, eta hortik bi ideiakin gelditzen gea. Bi ideiakin askotan errepikatzen zialako. Batetik ezagutza behar zala, falta zala ezagutza, eta bigarren ideia izango litzateke adibidea falta ziala. Lehenbizikoa da gehiago teorikoa, segin daiteke, hasi fakturan ulermenetik, gure teilatuek ze ahalmen duten jakite arte, eta bigarrena da adibidea. Oso ondo dago teoria, baina praktikan hau egin daiteke, ze askotan teorikoak hor gelditzen da, ez? Orduan, hortik abiatu ginen, hurrengo urratsa 2021an aurkeztu gendun esplorazio horren emaitza, amia bat gure web horrian zeintzelika dagona eta konsultatu daitekena libre dalako, eta martxoko saio horren ondoren 3 erronka identifikatu ginen landu beharrekoak. Lehenbizikoa, kontsumo murrizketa, aurreneko bilak nahiko logikoa dira eta aldaketa klimatikoarekin ere erlazio zuzena dutenak. Aldaketa klimatikoarekin eta transizio energetikoarekin. Hirugarrena pixka diferenta da. Orduan, aurreneko bilak izango lirateke kontsumaren murrizketa, bigarrena berriztagarrien sorkuntza, eta hirugarrena pixkat kanpo gelditzen dana sektore honetan sortzen nahi dian lan aukerak identifikatu nahi genitun. Beste sektore batzutan aurre ikusten nahi gea lana jetxingo dela, hemen berriz lana sortzen ari da, dagoeneko sortzen ari da. Orduan, guk lan aukerak sustatzeko ahalmena ez dakau, baina behintzat identifikatu eta gero beste eragile batzukin sustatzeko aukera balen bakau, denen artean primera. Beste hito bat edo, 2022ko ekainean aurten eraginez piztu estrategia aurkeztu gendun Bergaran, hau da, 3 erronkak identifikatuta geneuzkan, oain erronka horien inguruan, hasi behar ginen proiektuak eta lantzen transizio energetikoa eskualdean azkartzeko. 2021ko martxotik 2022ko ekaina bitartean proiektua lantzen ibili ginen. 50 eragilek parte hartzen dute proiektu hauetan, eta hasiera bateko 12ko zerrendatik
sortzi lehenetxe genitun. Bai? Proiektuak, eragin ez piztun barruan sartzen diran proiektuak, hemen dauzkazue. Gure web horrean badaude, ez naiz hasiko banan azaltzen zein dian proiektuak, informazio guztia esan bezala gure web horrean baukazue, eta bestela ordu erdiko lana da odan azaltzea. Bai? Eta nahiko lanpetute ibiliko gago ez guztian. Argazkiak edo marrazkiak irudikatzen duna da, hemen tanta mugimentuan irudimen horrekin, hiru erronkak, lehen aipatutako hiru erronkak izendatzen ditugu, eta proiektu bakoitzak zer erronkari eragingo liokeen markatzen dugu hemen. Bai? Eta guzti hauetatik bikin gelditzen naiz gaurkoan. Bai? Batetik 5, tokiko energia berriztagarrien laborategia. Hor barne biltzen ditugu, eskualdean guk parte hartzen dugun energia berriztagarrien sorkuntzako proiektuak. Dana fotovoltaikoa dira, oraindikan fase ezberdinetan daude, eta gero adibide batzuk ikusiko ditugu. Eta bigarrena, hor erdi-erdian dagona, ez eta azaldu, hiru tanta horietatik kanpo daudenak, zeharka eragiten duten proiektua diala. Sensibilizazioa eta horrelako gaietan. Eta bada bat, erdi-erdin jarri genduna, hor behian Debagoiena 2030 aukera energetikoak izango litzatekena, hau da, teknaleakin lanean gabiltzan proiektu bat. Gaurko aurreneko zati horretan azalduko digutena. Proiektu honek 3 fase dauzka, lehenbizikoa da, momentu honetan eskualdak bizi duen egoera jasotzea, hau da, diagnostiko bat egitea. Bigarren fasea, guk garrantzi gehien ematen dioguna da, eskualdeak energia berriztagarria sortzeko daukan ahalmena neurtzea, ze askotan hitz egiten dugu, teilatuetan jarriko ditugu plakak, baina horrekin noraino iritsi gaitezken, hori jakin nahi dugu, eta proiektuak egingo duna da, eskualdeko herri guztietako eraikuntza guztien fotovoltaiko ahalmena jaso. Jakiteko, benetan hortikan, ze aprobetxatu daiteken. Lurretan ere neurtuko da, ze ahalmena dagon, batez ere esateko ze lurreztian efizientzia aldetik egokiak fotovoltaikoa jartzeko, eta gero aztertuko da ere biomasa, geotermia eta aerotermia. Txosten hau bukatuta espero dugu izatea otsaila bukaera martxoaldian, dan ondo balin baihua, eta hori ere gizarteratzeko asmoa daukagu. Baina iritsiko da. Eta besteik gabe, Eduardo Miera, Teknaleako proiektu burua daukagu, gurekin energiako proiektu hau lantzen ari dana, eta hitza berari pasako diot. Momentu honetan, eskualdean daukagun egoera azaltzeko. Beak esan bezala, eta beak egin du dagoeneko sarrera, Debagoienarekin gabiltza, lanketa hau egiten, eta gaurkoan aurkeztuko dugu lehenengo fase hori, diagnostikoko fase hori. Non gaude, hasi baino lehenago, nahi gendun nolabait azaldu zer hartu dugun kontutan diagnostiko hau egiteko. Alde batetik, Debagoiena eskualde osoa, Aramaio barne, beraz, 9 herriak sartu ditugu. Datu iturriak nagusiki udalsareko datuak dira, udalsareak banatzen dituen datu ofizialak bezala hartzen dira, eta horiek erabili izan ditugu diagnostiko hau egiteko. Hala ere, garbi izan dugu baita ere, datu horietan hutsuneak daudela. Hutsune nahiko nabarmenak daude sektore batzuetan, batez ere industrian, eta horrek baita ere, saiatu izan dugea, hutsune horiek nolabait beste iturri batzuen bitartez betetzen. Zergatik komentatzen dugu hori, ikusiko dugu, segun ze datuak begiratzen ditugu, datu ofizial horiek bakarrik edo datu guztiak begiratzen baldin baditugu, alde nahiko nabarmena dago batetik bestera. Hauek datu ofizialak izango lirateke, orduan ikusten dezutenez, sektore gehienetan Debagoienarentzako nahiko evoluzioa nahiko laua izan da, ez daude aldaketa oso handiak. Murrizketa bat ikusten dugu
2018-2017-tik 2019 batez ere industriarengatik eta datu horiek pizkat zalantzak ditugu datu horiengan. Beraz, bai nagusiki beste 3 sektoreak kontutan izan beharko genituzke, bai garraioa, bai eremu urbanoa eta bai lehen sektorea, eta horietan bai ikusten da eboluzio hori nahiko laua izan dela, ez direla aldaketa oso handiak egon. Datu horiek hartuta ikusiko bagenu zer suposatzen du horrek biztanle bakoitzeko debagoienan, eta konparatzen baldin badugu, adibidez Gipuzkoa mailarekin, Euskadi mailarekin, Europa, Espainia, Europa, ikusten da proportzio nahiko baxua dela, 6,6ko datua ateratzen zaigu, eta horrek ere bere momentuan esaten zigun, igual hor zerbait arraroa zegoela, batez ere ikusita eskualde hau nahiko industriala dela. Sektoreka ikusten baldin baditugu datu ofizial horiek, sektore nagusia garraioa da, bigarrengo sektorea industria izango litzateke, eta hirugarrengo sektorea eremu urbano hori izango zen. Hor bai etxebizitzak eta bai zerbitzuak sartzen dira. Zer gertatzen da, ikusi dugu, hor ikusi duzute zifra nahiko potolo hori, gutxienez badakigu hori falta zaigula datu ofizialetan. Kontsumo hori, gaz naturaleko kontsumo hori, pentsatzen dugu industriako kontsumo bat dela, hori ez dago datu ofizialetan, baina kontsumo hori eskualdean badago, eta horrekin aldaketa nagusi bat dago ikusten dezetunez, sektore nagusia industria bilakatzen da, bigarrengoa kasu honetan garraioa izango litzateke eta hirugarrena berriro ere eremu urbanoa izango zen. Baina industria 27%tik 153%ra igotzen da. Beraz, garbi dago, edo datu horiek kontutan izan da, garbi dago industriaren pisua eskualdean oso handia dela. Eta datu horiek kontutan baldin baditugu, eta berriro egiten baldin badugu biztanle bakoitzeko azterketa hori, ikusten da media hori askoz altuagoa dela. 8,53koa da, kasu horretan Euskadikoa edo Gipuzkoakoa baino altuagoa izango litzateke. Eta hor ere zerbait falta ote den ez daukagu guztiz garbi. Ez delako erresa datu guzti horiek biltzea. Baina bai esanguratsua da guretzako ikustea, jakitea datu ofizialak batzuetan ez digutela ikuspegi osoa ematen, aztertu egin behar diala eta ikusi behar diala benetan horien atzian zer dagoen. Berriztagarrien inguruan ikusten dezutenez, hauek teknologi ezberdinak ikusita, hau izango litzateke egoera. Batez ere eolikoa dago gaur egun 2019an instalatuta, mini hidraulika eta biomasako instalazio batzuk daude. Hori izango litzateke gaur eguneko 2019ko itxura. Hau, eramaten baldin badugu, hau izango litzateke zenolako ekoizpena lortu izan duzan 2019an berriztagarri hauekin eta saietzitako izurpenak zein izan ziren. Hau ikusten baldin badugu, herriz-herri, ikusten da, nagusiki, oinati daukala instalazioa handigina, eta gero ja, bai eskoreatza, beste herriak berriztagarri gutxiago daukatela instalatuta beraien eremuetan. Hau eramaten baldin badugu baita ere ikustea biztanle bakoitzeko zenolako zifrak dian, altuak dian edo konparaketa bat egiteagatik, konparatu dugu bai Euskadirekin eta bai Espainiarekin,
eta zein da Debagoienako media, ez? Bueno, hor ikusten da noski Debagoienatiko kasuan altuagoa dela, beste kasutan, bueno, ez du ematen hain gaizki dagoenik, Euskadi edo Espainiarekin konparatuta. Hau ikusiko bagenu, ez sorkuntzaren aldetik, instalazioaren aldetik, baizik eta isurpenen aldetik, orduan hor ikusten da, zertxo bait baxuagoa agertzen dela, herri. Baita ere, esan behar da, Euskadiren kasuan egilea da, berriztagarri gutxi dagoela instalatuta, baina bai dagoela sorkuntza garrantzitsua ziklo kombinatuen bitartez. Eta hori ez da hemen azaltzen. Horrekin esan nahi dut, bestelako sorkuntzarik ez dagoela Debagoienan. Bakarrikan berriztagarrien kasua azaltzen zaigula. Hau balantze bezala ikusiko bagenu, ikusita zer ekoizten den eta zenolako kontsumoa daukagun, hor ikusten da, ez? Gorriz azaltzen zaigu ekoiztutakoa eta urdinez izuritzen dena. Beraz, ikusten da balantze horretan, balantze negatiboa daukagula, herri ikusita, garbi azaltzen da, nahiko balantze hori negatiboa dela, ez? Eta hori ikusten baldin badugu baita ere, kasu honetan, hauek dira, udalerriko emisio balantzeak, hori ikusten da balantze negatibo hori. Hau da biztanleko. Eremu urbanua da azterketaren oinarria gure kasuan, eta bai kasu horretan hartu izan dugu, ulertzen dugu datu ofizialak nahiko ondo daudela. Adierazten digutena, gauzaren bat aldatuta, ulertzen dugu nahiko ondo adierazten digula zein den egoera. Orduan hemen ikusi daiteke, udalerriz zein den beki isurpenak, eta hemen ikusten da eremu urbanoan bakarrik, hemen sartzen dira bakarrikan etxe bizitzeak, zerbitzuak eta hondakinak. Ikusten da, bai Arrasate, bai Bergara altuenak diala, hori logikoa da baita ere, herri handiak dialako, eta hemen balore absolutuak dira, eta horregatik baita ere altuenak behaiek dira. Hau ikusten baldin badugu, eremu urbanua bakarrik kontutan izan da, konparatzen baldin badugu Gipuzkoa eta Euskadirekin, baita ere kasu horretan ikusten dugu isurpenak altuagoak diela. Hor baita ere garbi dago, segun ze herritan, adibidez gas naturaleko kanalizazioak ez izatea, handicap bat dela, eta horrek ere altzatzen dula nolabait biztanle bakoitzeko estadistika hori. Hau ikusten baldin badugu biztanle bakoitzeko herri, hor aurkitzen da. Ez dago diferentzia handirik herrietan, baina bai ikusten da, adibidez Antzuola edo Elgeta bat, nola datu hori zertxo bait altuagoa da, eta altuagoa da batez ere beraien energi termiko hori ez daukatelako gas naturala erabiltzeko aukera, konparatuta Arrasate batekin edo Bergara batekin. Eta horrek beraien isurpenak altxatzen ditu. Ikusten baldin badugu sektoreka nola isurtzen duten, isurpenak nolakoak dian herri, ikusten da, batez ere herri handiagotan zerbitzuak hartzen dutela nagusitasuna, batez ere Arrasaten, Bergara baten, eta herri txikiagotan batez ere etxe bizitzak urdina
diala sektore nagusiak. Hau ikusi dugu baita ere, bai kasu honetan da kontsumoarekiko, orduan kontsumoarekiko, ikusten da hemen kontsumoarekiko batez ere kontsumo nagusia gas naturala dela. Ikusten da 2018an oso altua izan zala, 2018ko negua nahiko gogorra izan zalako eta kontsumo termikoa batez ere altuagoa izan zalako. Kasu horretan ikusten da bai gas naturala eta bai GLPA eta gasoleoa kontsumo altuagoa izan zutela. Eta berdina ikusten da zerbitzuetan, aurrekoa zen etxebizitzetan, hau da zerbitzuetan. Hemen ere ikusten da batez ere gas naturala eta argi indarra energia elektrikoa diala erregai nagusiak. Hau, beste kaldean jarriko naiz, bestela ez dut ondo irakurtzen. Hau egin dugu, azterketa bat egin dugu ikusteko leheno aritzeke komentatzen zuen moduan, ikusteko eraikin zer dagoen eskualdean. Orduan, jungea ikusten eraikin bakoitzeko zenolako eraikin bakoitzaren egitura, erabilera eta bar. Danea aztertu ditugu 13.500 poligono deitzen ditugu, horiek dira gutxi gora bera 13.500 eraikin, horietatik ia 6.000 etxebizitza eraikinak dira. Etxebizitza eraikin horietatik 2.600 familia bakarreko eraikinak dira, eta 3.372 blokeak dira. Etxebizitza bat baino gehiago dutenak. Danea, 31.000 etxebizitza kontabilizatu ditugu. Kontutan izan, diala bederatzi herriak. Horietatik, 31.000 etxebizitza horietatik, 26.000 terdi dia etxebizitza nagusiak. Horiek dira, jendiak erabiltzen dituenak bizitzeko. Besteak, aldea, 4.000 eta piko etxebizitza horiek izango dira, bigarren etxebizitza bat diala, edo erabiltzen diala alokatzeko, edo bigarrengo etxebizitza bat. Hau ez da bataz bestekoa, baizik eta bakarrik zuek ulertzeko zenolako irudia, zein den irudi normala etxebizitza hauetan. Etxebizitza hauek gehienak 80.000 metro karratuko etxebizitzak dira, 1,4 pertsona bizi dira etxebizitza hauetan, gutxi gora bera, eta etxebizitza gehienak 40 urte ingurukoak dira. Osea, etxebizitzen parkea nahiko urte batzuk ditu. Saiatu gea baita ere ikusten, eraginkortasun energetikoaren ziurtapenak hartu ditugu, ikusten dezute 5.576 ziurtapen aztertu ditugu etxebizitzetan, eta ondorio batzuk atera ditugu. Besteak beste, ikusten dezute hemen blokeetan ehuneko 64ak gutxienez ziurtapen bat edo gehiago dutela, eta familia bakarreko ziurtapenetan portzentai hori ehuneko 15koa dela. Noski, azkenean bloke batian 10 etxebizitza baldin baditugu, horietatikan ziurtapen bat baldin badaukagu, horra saltzen zaigu, ez? Ez daukagu erekin guztiaren ziurtapena, baizik eta etxebizitzaz egiten dira ziurtapen hauek. Bai esanguratsua da, portzentai handina, ikusten dezute, bai etxebizitzetan, bai bestetan, sartuko lirateke bulegoak eta horrelakoak. Ikusten dezute, kalifikazioa edo gutxiagoa dela.
horrek esan nahi du, kalifikazio horren arabera, nahiko ahorro hobekuntza posibilitatea handia egon daitekela eraikin horietan. Eskaera termikoari dagokionez, baita ere aztertu dugu, eta hauek dira atatzen zenbakiak. Ikusten da, eskaera termikoa elektrikoa baino altuagoa dela, eta batez bestekoa herriz-herri itxura izango lukeela. Hala ere, Aritzek komentatzen zuen moduan, aukerak daude. Eta aukera horien barruan, baitare nahi genduen esplikatzea, ulertzea, zergatik gauden baitare gauden egoeran, ez? Danok entzun dugu, energia krisia dela, eta bar, eta zergatik aigean, zergatik da nahin garestia elektrizitatea eta energia. Gaz naturala igotzen da, gaz naturala igotzen dalako, elektrizitatea ere igo egiten zaigu, eta batzutan ez da oso ondo ulertzen zergatik, ez? Hori pizkat esplikatzeko, eta ikusteko baita ere berriztagarriak duten garrantzitasuna. Hau atera dugu Red Electricatik, beraiek astero publikatzen dituzte horrelako figurak, eta nahiko errez, nahiko errez ikusten dela honen bitartez, zergati hori nondik datorren, ez? Ikusten da, adibidez, azaroak 10ean zegoen izurpenak oso altuak zialan, eta konparatzen baldin baditugu azaroak 16ko izurpenekin, ikusten da alde handia dagoela. Baten batek pentsatu dezake, igual da azaroak 10ean sorkuntza askoz ez altuagoa izan zalako, eta horregatik baita ere izurpenak altuagoak zian, ez? Ez da horrela, hemen ikusten dezute, egun berdinean sorkuntza azaroak 16 baino askoz txikiagoa izan zela, askoz txikiagoa izan zen, eta aldea batez ere nun dago hemen ikusten da, ez? Azaroak 10ean sorkuntza horretan parte hartu zuten teknologietan batez ere ziklo kombinatua erabili zen. Ziklo kombinatuak gaza erabiltzen dute. Gazaren presioa altua zen, eta horregatik egun hortako presioak, energi presioak oso altuak izan ziren. Azaroak 16an zer gertatu zen? Alrebez, ziklo kombinatua oso txikia izan zen, eta gehien erabili izana zarean izan zen eolikoa, berriztagarriak. Beraz, hori beste grafikan ere ikusi daiteke, ez? Ikusten da, marra beltza ez berriztagarriak izango lirateke, eta beste marra berriztagarriak dira, ez? Eta ikusten dira nola gurutzatzen dian, eta ze aldea dagoen azaroa 10etik, azaroa 16ra. Zer esan nahi du horrek? Azkenian, berriztagarriak erabiltzeko aukera baldin badaukagu, prezio horiek bajuagoak izango diala eta oberako izango dela, ez? Zer gertatzen da? Zergatik erabiltzen dira hemen ziklo kombinatuak, haizia ez dagoelako gu nahi degunean, eta eguzkia ez dagoelako gu nahi degunean. Eguzkia teatzen da nian, eta daukan indarra eta haiziarekin berdina gertatzen da. Orduan, sistema prestatuta dago, daudenian aprobetxatzeko, baina egia da, ez dagoenian, bestelako energiak sartu behar diala, kasu honetan bestelako teknologiak, kasu honetan ziklo kombinatua, eta horrek presioen baita ere aldaketa horiek ekartzen digu. Baina berriztagarriak aprobetxatzeko aukera baldin badaukagu, aukera hobeagoa izango litzateke. Eta hori gurera eramaten baldin badugu, debagoienara eramaten baldin badugu, berdina gertatuko litzateke. Debagoienak duen autonomia berriztagarriak o berriztagarri gehiago jartzeko aukera izango balu, autonomia handiago izango luke eta dependentzia txikiago izango luke kanpotik o kanpoko mugimendu horietatik, ez? Baita ere,
kontutan izan behar dugu, Europatik, Espainiatik, Gasteiztik, datozen helburuak. Eta helburu horiek azkenian, kasu askotan lege bilakatzen dira eta bete egin beharko dira. Europatik 2030 begira, ikusten dezute, dago helburu nagusi bat, dela 155-eko behak murrizketa, eta hori lortzeko hainbat neurri dagoeneko idia ezartzen. Besteak beste, nahiko lukete berriztagarriak, azken kontsumoan berriztagarriak 140 izatea, elektrizitatean berriztagarri horiek 165 izatea, adibidez, eraikinen kontsumoan berriztagarriak 159 ailegatzea. Guzti hauek, neurri guzti hauek, pizkanaka honea etorriko dira. Eta, nolabait, prestatzen hasi beharko ginateke, baita ere, horiek betetzeko. Espainia mailan zer gertatzen da, dagoeneko Espainian ere onartu zen peniek, dela Espainia mailako plana, eta bertan, bestelako helburu batzuk ere ezarri zian, batzutan aldiak daude helburuetan, ematen du aldeak daudela, baina uneko zerbait jartzen dugunean, jakin behar dugu zein den abia puntua, eta zein den erreferentzia. Orduan, Europak hemen jartzen duen erreferentzia, eta Espainiako erabili duen erreferentzia ez dira berdinak. Orduan, horretik baita ere, portzentaiak ezberdinak dira. Hala ere baita ere, Europak edo Espainiak jartzen dituen helburuak ez genduke hartu bihar guztiz linealki debagoienara edo zer eskualdera. Ezin ditugu abia puntuak ezberdinak dira, egoerak ezberdinak dira, eta azkenian portzentai horiek bakarrikan izan behar dira guretzako, nolabaiteko jakin nora jo behar dugun, baina ez helburu finko bat bezala. Hala ere, ikusten dezute baita ere Espainia mailan eskatzen dela, azken kontsumoan berriztagarriak 152 izatea, hobekuntza energia eraginkortasunean, ia 140koa, eta sorkuntzan elektrikoan dagoeneko idia eskatzen 164. Dela Europa baino askoz zorrotzagoa. Horrek zer esan nahi du eskualdean adibidez, debagoienan. Hartuko bagenitu esan dut, ez gendukela horrela hartu bihar, baina bai jakin dezagun horrek zer suposatuko luke. Hartzen baldin badugu 2019ko sorkuntza elektrikoa debagoienan, eta eramango bagenu hori 2030-era, ikusten dezute, gaur egungo sorkuntza hori 114koa da, eta 174era iristea, ikusten dezute, suposatzen duela, bost aldiz bidertzea gaur egun dagoen sorkuntza hori. Zaila, hori lortzea, hain epe txikian. Eraikinetan, helburu horiek ere ematen baldin baditugu, ikusten da baita ere, kontsumo berdintsua izango bagenu, kontsumo termiko eta elektriko berdintsua izango bagenu eraikinetan 2019an eta 2030an, ikusten da ze aldia dagoen, berriztagarriak zenolako portzentaia izango zen 2019an, odia 2019an, eta aldiz zenolako portzentaia errepresentatu beharko luketen 2030an. Aldea handia dago, Beste balorazio bat, adibidez, Espainia mailan ere zen dagoeneko ezarri da, inguratzaile termikoan kontutan izan da, 1.200.000 etxe bizitzetan hobekuntza hori lortu nahi da, eta baita ere bero eta hotz sistemetan. Eta hor finkatu dira balio batzuk, helburu batzuk.
Horiek kontutan hartzen baldin baitugu eta Debagoienera eramaten baldin baitugu, kontutan izan da Espainian dauden etxebizitza kopurua eta Debagoienan dauden etxebizitza kopurua, ematen digu 2030eako 1.500 etxebizitza bergaitu beharko genituzkela Debagoienan. Edo sistema kontutan hartzen baldin baitugu, 360 etxebizitzetan sistema horiek aldatu beharko genituzkela. Esaten de, hau da, bakarrikan ikusteko datozen helburu horiek errepikatuko bagenitu zer egin beharko litzateken. Baina, esan bezala, ez dira linealki aplikatu beharreko helburu batzuk. Hau bai garrantzitsua da, badakizute denok 2019an onartu zala jasangarritasun energetikoari buruzko legea, eta batez ere eraikin publikoei eta eraikin publikoak, flota eta argiketeriari eragiten diote, baina badaude bestelako artikulu batzuk orokorragoak eta danori dagozkigunak. Hor adibidez, 42. artikulua esaten digu hidrokarburu likidoak 2030eako beranduenez aldatu egin beharko diala, ordeztu egin beharko ditugula. Horrek, leheno komentatzen genuen, kafi hartzen, zenbait herritan, adibidez, arazo handi bat izan daiteke. Gaz naturala kanalizatuta ez duten herritan, eta oraindik gasolioa erabiltzen duten herritan, horrelakoak garrantzia handia izango dute. Eta ez bakarrikan herri horietan, hemen eskualde honetan, hainbat eta hainbat baserri eta familia bakarreko etxebizitza daude, non erabiltzen dituzte oraindikan hidrokarburo likidoak. Eta, 2030 begira, aldatzen joan beharko dute. Badaude aukerak? Bai, aukerak badaude. Aritzeke komentatu bezala, bigarrengo fase horretan, dagoeneko hasi gara ikusten ze fotovoltaikarekin, adibidez zenolako ahalmena egongo litzateken eskualdean, eta horren bitartez, aztertu ditugu poligono guztiak, zein den teilatuen azalerak, ikusi dugu zenolako itzalak dauden, eta bar, eta bataz besteko eguzki erradiazioa hartuta, potentzial fotovoltaikoa esan genezake 560 megabatikoa izan daitekela. Hori kontutan izan da, sorkuntza potentziala, ikusten dezute, oso altua izan daiteke. Baina gorriz jarri dut. Mesedez ez hartu hori, errealista, izango zen kalkulu bat bezala. Hori ez da ahalmen errealista. Hori da, teilatuak dituzten potentziala. Baina teilatu guzti horietatik zeintzuk nun jarri daiteken edo ez eta zergatik, askotan, azterketa hori bereziki teilatu bakoitzean egin beharko litzateke, ze batzutan arazoak daude, arazo ezberdinak egon daitezke eta ezin dugu azalera guztia aprobetxatu, hainbat faktoregatik. Hori nolabait, jungo gea baita ere aztertzen eta jungo gea ikusten banan-banan etxebizitza bakoitzean, eraikin bakoitzean barkatu, ze aukerak dauden eta ahalmen errealista batetara saiatuko gea iristen. Hala ere, ahalmena izango da, horrek esan nahi du, hori egiteko baita ere, azkenean inbertsio bat egon beharko lukeela, askotan pentsatu baita ere, eraikin gehienak pribatuak diala, eta noski pribatuak egin dezakete edo ez, inbertsio hori eta aldaketa hori, eta azkenean, bai interesgarria da, ikusteko aukerak badaudela, eta horiek gero ikusiko ditugu baita ere, pixkanaka jun daitekela gauzak, jun gaitezkela gauza horiek aldatzen. Hau zen nire aurkezpena, honeaino, ez dakite galderak dezuten, galderak nahi zuen egin, edo zenean bigarrengo bestera pasa, edo...
garbiz Galdera daudana. egiteko garaia. Ni galdera bada. Hor, josunean bataz besteko azterketa hori, ez? Pertsonako, ez? Kontuan izan da, baiara desberdinetan, auto gordinak, industriak ze pisu ukilekeen, kontuan izan da biztanlengua, o biztanlengua bakarrik hartu da kontuan? Bueno, hasierako honetan, bilak hartzen genituen kontutan. Alde batetik, hori 3 puntutan nolabait bereiztu dugu. Kasu honetan, datu ofizialen arabera, eta datu ofizialak kontutan izan da, industrialeko datu ofizialak kontutan izan da, hori da eta zenbakia, aldaketa hau izan da, kontutan izan da, hori hau falta zala gutxienez, bestelako zenbakia hau atatzen da. Baina honetan bai, kontutan hartuta dago industria. Gero hemen, egin dugu aldaketa, hausnarketa hori, bakarrik eremu urbanua kontutan izan da. Orduan hemen ez dago sartuta ez garraioa eta ez industria. Hemen eskoitza zela espliketan duzu. Bai, barkatu? Grafika hortan eskoriatza zela espliketan duzu. Ez dut aitzen. Grafika hontan eskoriatza zelan esplikatzen duzu. Bueno, esan nahi zu zergatik dan, Arrasate edo Bergara baino altuagoa, edo antzekoa. Bueno, nik uste parekotasun bat dagoela, azkenian eskoriatza edo hemen aldaketa nagusia guk hor arraro ikusten deguna, ez da inbeste eskoriatza kasu honetan, baizik eta Elgeta edo Antzuola bat. Herri txikiak izan da, kontsumo handia daukatelako. Eta horren arrazoia gure iritsiz da ez daukatelako gaz kanalizatuta. Baina eskoriatzak badu gaz kanalizatuta, ez? Horratikan, bajua da, ez? Eskoriatza Antzuola batekin, eskoriatzako ez, baina, hau da totala, eta totala ikusten duzu kontutan izan da herriak duen kontsumo guztia. Eta hor sartzen da, hor bai datu ofizialak daudela sartuta, orduan hor dago bai garraioa eta bai industria sartuta. Orduan, industria horretan, porque hau da uste baietz, bai. Orduan, ez. Eremu urbanua da Urdina. Bai, hori da. Hori da. Hau da, guzti horretatik zer suposatuko luke eremu urbanoak. Eta gero, azkeneko grafika horretako baten jarri duzu, konsumua eremu urbanoak totala zan, eta gero berriztagarria orain, eta gero mantendu duzu 2030an kontsumo berbera, baina murriztu behar da. Bai, ez da izango. Azkenian da hipotesis bat ikusteko hori nola aldatu daiteken, baina geroa nolakoa izango den, ez dakigu, kontsuma nolakoa izango den, ez dakigu hori kurba tendentzial bat egin beharko genuke, ikusteko nora jo dezakeen, hainbat faktore ikusita, baina adibide moduan jarri dugu eta ez pentsatuz zientifikoki hori noa jun laiken. Berriztagarri maila bider bostiti edo bider hiruitia, ez da gauza bera. Ez, baina esan dugu alde batetik helburuak ez ditugu linealki pasa behar. Bakarrikan da ikusteko hori horrela izango balitz zer suposatuko luke. Kontsumo hori izango dela, ez dakigu hori izango den, edo altuagoa izango den, edo bajuagoa izango den, ez dakigu. Hori simulazio hori, modelizazio hori ez dugu egin horretarako, adibide horretarako, porque pentsatzen genuen bakarrikan nahi genuela erakutsi horren bitartez, alde handia dagoela eta helburu hori gaur egun bete nahiko bagenu zer egin beharko genuke. Gaur egun nahiko bagenu bete hori. Baina bi bide jardia, murrizketa eta
sorkuntza. Bai, baina hori adibide moduan hartzen dugu gaurko kontsumoa zein den. Eta gaurko kontsumoa betetzeko zer egin beharko litzateken hori izango litzateke. Osea, beste gauza da, hori aldaketa egongo dela 2030, noski. Bai murrizketan eta bai sorkuntzan, noski. Referente bezala da, Bai, hori da. Ikusi dezu bezala, eta gaina Eduardo Kasiren izan duen bezala, datu asko ez dazkau. Eta gaina, batematek izan dezake, badatu faltaia, baina esko baintala 5 urte baindikan egoera asko txarragoa zen. Ze, datu estimatu hietara iristea, ja ezinezkoa zen, orduan, pixkanaka, organo ofizialetatik ere hobetzen nahi hori guztia, baina hala ere baindikan estimazioa da. Eta ja etorkizuna begira, bada estimazioa biderbi. Bai, orduan, hor kokatu, batez ere datuak, eta referentzi bezala, besteik gabe. Honekin ez dugu nahi esan 2030ko kontsumoa hori izango da nikan, Fokua gauza baten jarri da hemen. Berriztagarri sorkuntzan biderkaketan, baina murrizketan ez da jarri fokua. Hori da, niri atentzio ditzen duztena. Bueno, gu daukagun lanaren barruan berriztagarriekin zer egin daiteken ikusi nahi dugu. Orduan, hori izango da bigarrengo fase horretan egingo duguna, hirugarrengo fase batera jungo gea, ikusteko eremu urbanoan zenolako aukerak dauden, adibidez, kontsumoa murrizteko. Eta lehenoa saltzen genuen bezala, besteak beste, adibidez ere ze kontutan hartzen baldin badugu, hobekuntzak egin beharko lirateke eraikinetan, sistemetan, horiek kontutan izango ditugu aurrera begira. Baina nolabait pasa nahi dugun mesua da, kanpotik etorriko zaizkigun helburu horiek hala edo nola iritsiko dira. Lege moduan iritsiko dira edo gero ikusi beharko dugu, seguruenik linealki ezingo ditugula aplikatu. Eta daukagun egoera baita ere izango dela ezberdina. Hori jakinda, hori prestatzeko hasi beharko ginateke gauzak egiten. Nik uste eta Debagoienako 2030 egiten nahi dana, gauzak bultzatzen eta azten mugitzen gauzak, aukera oso ona dela. Azkenean zer egin behar dan, hori plangintza baten bitartez jarri dezakegu, aztertu dezakegu, zenolako gauzak egin daitezken, baina planak daude aldatzeko eta urtero aldatu behar baldin badia, urtero aldatzen dira. Gauza da, jutea, pizkanaka, bide horretan, murrizketako bidea, dela garrantzitsuena, eta, nik uste diagnostikoan, garbi baitare geratu zitzaiela aurkeztu genuenean, murrizketa dela bide nagusia. Lehenengoa eta nagusiena murrizketa izan beharko lukela. Bigarrena berriztagarriak dira. Orduan, bila kombinatu beharko ditugu, baina egia da, berriztagarrien kasuan, gauza gehiago egiteko aukera dagoela baita ere. Eta egizteko du Euskadiko referentziei, Debagoienak bat duzu Espainia egin Euskadiko referentzia izateko? Bai. Osea, hori berdina, baina Euskadi mailan. Euskadi mailan, bai. Ez dugu atera datua, atera genezake, baina ez dugu atera. Konparatu nahi izan dugu batez ere ikusteko helburu horiek hartuko bagenitu eskualdera zer suposatuko luke. Baina, errez kalkulatu dezakegu hori. Portzentaiak adierazten dute, etxe bizitzen ze portzentaia izango litzateken aldatu beharrekoa. Jakinda Euskadi mailan zenolako etxe bizitza kopurua dagoen, da kalkulatzen. Kitxo orduan? Listo? Venga, eskerrik asko. Zue. Bueno, ez dakit, zuetako asko horrelako gauzetan lanean zabiltzate, orduan, seguruna arrotza etzaizu egin. Besteak ez dakit nola ikusi dezuen, espero zenuten, etzen duten espero, badakit datu asko diala, badakit grafika asko diala, eta hori dana digeritza ez da lerrexe izaten, baina ni normalean honekin gelditzen naiz. Honek laburbiltzen du dana, hainbeste datu testia behar. Grisa da,
Oierrek lehen esatezun bezala, murriztu behar dugun konsuma, esan nahi, bi aldeak orekatu egin behar dira. Berdean daukagu berriztagarrian lortzen duguna, hori handitu egin beharko dugu, eta grisan daukaguna erabate edo bestera murriztu. Biak alde batera mugitu behar dakau. Bai? Eta bestea da, Eduardok bere txostenan esan diguna, ez? Momentu honetan gure berriztagarriak bakarrik hartzen badu argindarra, usten du alde batera garraioa, usten du alde batera industria, hartze baldin badu bakarrik argindarra, gaur egun eskualdean sortzen den 14% da, eta horre trampa pixa bat dago. Mugikortasunean, kotxe elektrikoa sartzen hasten den heinean, gehiago beharko dugu. Orduan, pixka kokatzeko beste gabe, gero datuak eta jungo geha detaile gehiokin lantzen etorkizunean. Hau da argazkia. Lan asko dago aurretik egiteko. Laburpen bezala. Orduan, bigarren zatia. Bale. Aztu aurretik, lehen esan dizuetena, hemen mapatxo bat egin dugu, gura asmoa da, eskualdean energia proiektu nagusena jasotzea, beti ere baldintza batekin edo partekatua eta komunitarioa dena. Hau da, ikerlanek bere telatuan, bain dela gutxi, plaka mordua jarri zituen, hoi ez du hemen jasoko. Garrantzitsua da, egingo da, bere inpaktua daka, baina printzipioz mapa honetan ez guaz jasotzera, bai? Bai, bi enpresan artean, etxe bizitza ezberdinen artean, horrelako proiektu baldin badaude, jasotzeko asmoa daka. Orduan, hor, lehen esan duten bezala, era artisauan jarri dugu, proiektu nagusina daude, hitz hartzaile bukatzen dutenean kaferako momentu bat izango dugu, eta interesa balen baukazue, eta guk gure radarretik kanpo dauden proiektuak ezautze balen batxuzue, edo zein ekarpen ongi etorri izango da. Orduan, hor ikusten dituzu, hainbat proiektu daudela, ez dakit 20 iristen dian, baina gaur 6 ekarri ditugu. Esan bezala, 4 sorkuntzakoak eta 2 kontsumo murrizketakoak. Besteak bestez, ez da hori bakarri murrizketako proiektuetan lantzera goazena. Orduan, proiektu horien jabei, sustatzailei, eskatu diegu, aurkezpen motz bat egitea, 6 minutu bakarrik eman dizkiegu, bestela asko luzatzeko arriskoa daukagulako, eta naiz eta ekiola izan aurrenekoa, hasiko gea Bergarakin. Mandoa, Ariane Kareaga, beren herriko sustatzaile taldeko partaide, berak esango digu zertan dabiltzan. Eskerrik asko. Egun ondan hoi, Bergaratik nator, Ariane naiz. Egisa esan, azken momentuko ordezkapen bat itxera nator, etorri bia zebana gaixotu inda, eta, nik kontauko txuet nire berbekin, ze aurkezpena berak prestau dau. Bergaran astapenetan gare, ikusi dugu ze argazki dagoen deba goienian, eta Bergarako argazki xabe hor zeuan, eta induena izen da sortu, gabi sortzen eta eratzen kooperatiba herritar bat, eukiko da bena helburu desberdinak, ez? Energia berriztagarren ekoizpen alde batetik, autokonsumo partekatua sustatzia bestetik, eta energia konsumo horren aurrezpena, ez? Eta hortarako irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, erabiltzaile kooperatiba bat eta integrala sortuko da datozen astietan. Erabiltzaileok izango gazenak horren erabaki ahalmena eta jabetza eukiko guenak, baina oso importantea da bazkide laguntzaileen figura. Bazkide laguntzaileak Bergarako udala izango alde batetik, Fagor taldea bai gero eskualde mailako sinergiakin alizeteko bere borondatea adierazi dau, eta gero Bergarako beste bi enpresa bai, bat sektoreko enpresa bat, eta gero beste enpresa bat bai sartuko da bazkide laguntzaileen moruan. Proiektuan sustatzaileak izen dira Bergarako udala eta ehundu, eta herritxar talde bat animau da eta gogotsu dago proiektuai eusteko. Egun kontauko txuet, momentu honetaraino zein duen, eta gero ze erronka dauzko guen, eta eraberian ze aukera.
Bueno, bai uste dugu orain arte lortu izen duena dela, bueno, bero bagabizela eta horretan lantaldea horretan aritu dela, da komunitatea eta herritarrak honetan artikulatzen, eta orduan eragile ezberdinak prozesuan parte hartzen, enpresare izeneko elkarteekin egoten eta beste eragile batzukin egoteko asmoa daukagu, bidian gabiz, eta udala eta herritarrak elkarlanean aritzia, eta hori da igual ezinbestean egin beharrekoa proiektu honek aurrera eruateko. Eta momentu honetan daukoen erronka da, lortu dugu, kooperatibia aurkeztia eta, baina oin gustatuko jakuna erronkia da profesionalizatzia hori. Argi dauko zer nahi duen egin, baina oin da nola, eta nola horretan, oin etxeko lanak dira plana itxia, enpresa plana, nola hori zela garatuko zen hor jarri duzen helburuak, eta aurrera begirako bide horri bat diseinatzea, proiektuak zeintzuk izango dian, ze potentzialia daukan bergarak eta hortarako teknalian lana eta beste lan batzuk eta udalak egin beharreko beste diagnostiko eta gauza batzuk landu biako dira eta horrek joan poliki-poliki gure energia honetan buru jabiak izaten. Eta hori hor gare momentu horretan, eta listo, ez dakit, ez daukogu gauza hundiri gehiago konpartitzeko, espada zuen galderak erantzutia, momentu honetan oso hastapenetan gare, eta helburua hori da, aholkularitza emotia, bulego baten bidez, aldan eta energia gehien sortzia bertan, murriztia alduen einean, etxe bizitzetan bebai eragitea efizientzia energetikoan eta beste kontu batzutan, eta horretan diardu oso hastapenetan. Ez dakit 5 minutu izan, baina oso. Bigarren kasua Antzolan da, hemen ez dago komunitate energetikorik, hemen herritarra beraiek mugitu zian autokontsumo partekatua herrian sustatzeko, eta badago Antzolan berezia dan taldetxo bat, baliabide naturalak aztertzen dituen taldetxo bai, eta talde horren ordezkari bat dago gurekin, Diana Pineda. Eta berak esan dut, honen berezitasunaz pixkat ezberdina da, bai? Beste horri badao, vale. Haupa, ez daukat ahotsa asko, baina saiatuko naiz. Hori, gure berezitasuna da saiatu gala teilatuaren lagapena, zerbidumbre bat itxen, teilatua daukenak eta ez daukenak danok autokontsumo partekatuaren parte izateko. Orduan, lehenengo inginuan pare bat geunixo, eta interesa erakutsi zeben danen artean, saiatu ginen talde naturalak itxen. Talde natural horrek, badakigu oin arte 500 metroko distantzia geunkala, eta saiatu ginen, talde horrekin, zeintzuk zeuken teilatua, zeintzuk ez zeuken, eta eron artean pixkat kontaktuan ipini gero danok teknikotara juteko aurrekontuak eskatzera. 3-4 talde sortu zian eta horrekin aurrera inginuan, aurrekontuak eskatu zeben eta gu printzipioz talde moduan pixkat baztertu inginen, eron lana zalako ja, ez? Baina, zela zerbidumbrian sortzian asuntu hori pixkat zaila zan, Debagoienak eta HN-ak bebai lagundu zozkuen pixkat zerbidumbre hori formia ematen, ez? Zelain, nola sortu, legalki zela dana lotu, eron artean batez be problemaik ez egoteko. Orduan dauzkun 3-4 proiektu hone dira edifizio bat, pare bat familiakin, eta gero beste bat edo 2 pertsona etxe bizitza edo denda kasu honetan, daela komunitate hortatik kanpo. Gure helburua beste danen berdina, ez? Pixkat energia berriztagarria sustatzea, lokala, kilometro zero dana Antzola berde bat sortzea, eta pauso txiki bat izan da, talde bezala ondio proiektuan lehenengo fase baten gare,
ondio instalakuntzak ez diain, diru laguntzak eta hori, papeleo dana martxan dago, baina ondio instalakuntza ez da ipini eta ez dauku horren fetxa zehatzik. Pare bat, hemendik hilabete batera, edo pentsatzen du lehenengo instalakuntzak inda egongo diela. Hori, gure gakoak printzipalenak izan da, Antzuola oso komunidade lotua dela, partaidetza ondixa egon zan lehenengo txarletan, gero zailtasuna da jendia aurrera botatzea, aurrera pauso hori ematia, beti da olako bildurra eta olako gauza berri xakitxera. Orduan, puntu honi begira gure futurorako pauso bat izango da txarla batin, datuak pixkat erakutsi, jendiai galderak erantzun, keskako zalantzak eta behin proiektua martxan daenean, baitxa erakusketa hontan datuak erakutsi, ze onura da hon, da zein ez, eta pixkat jendiai hori, bildurriak kendu eta bigarren oleada hori sortu. Oin lehenengo hortan, fase hortan gare gu ondio oso berde. Eta beste zailtasun bat igual talde bezala, izan da jendiai lagundu, diru laguntzen papeleo dana lotzen, enpresa teknikoak oso okupauta da, oso lan pila bat, volumen pila bat dauke, orduan dana motel doia, hori, pixkateroi eskutik obatu eta proiektuan ziar pixkat lagundu. Talde moduan, papeleo dana, gure kasua gainera pixka zan berezi, porque komunidadiak sortuta bezeren, orduan zerotik hasiga, komunidade propietarioz bat osatzen, eta hortik aurrera saiatu ga pixkat gure laguntza ematen. Hori, eta, ahos-ahoskoa oso ondo funtzionau dau, bebai, mundu osoa dago entzuten ja proiektua martxan dagoela, nahiz da ondio instalakuntza ez euki, eta gerturatzen dira informazio gehiago bila, bada beste portal batzu ja interesa eta pixka mugitzen, da espero du, hori, dana ondo ertetzia, eta jendia gehiago animatzia, eta hola xe. Hurrengoa, hau klasikoa da. Baina arte komentatu dizkigutenak, sortzen nahi dian, baina hau klasikoa da. Oñatin segiten nahi dian azaltzeko, Xabi Garto dakau, Oñatiko zinegokia. Kaixo, diapositiba bat da. Sartu duzu ez da. Bale, apa kaixo, Oñatekin nator. Eta, klasiko honetan, ja egun bat urte bueltan dako nerekin dakotzu hemen, Oñatiko Urjauziena, udala, klaro eta behatizia erosiebena. Eta gaur egun Oñatiko realidadia da, Oñatiko Urjauzia bitartez, euneko lauta da udala, Euskal Energia erakundeak euneko behatzi eta euneko 10 goienerreko osatzen daue sorkuntza proiektu honetan. 5,5 megabatioko potentzia instalatuta daukagu, 6 turbina hidroelektrikotan, eta horrek sortzen dau herrixean 13 gigabati ordu urtean. Idea bat izateko, Oñatiko kontsumo domestikoan totala. Oñatin, herritarren kontsumo domestikoa be hor bueltan doia urtean, 13 gigabati ordu. Orduan, esan geke, herrixan sortzeko gaitasun hori badauko daula, herritarren kontsumora begira, baina ez astu bihar kontsumo ez dela soilik herritarrena, Oñatiko kontsumo datuak, edo sareak emundako horretan be, azaltzen dira 137 gigabati orduko kontsumo elektrikoa hango litzakela herrixan. Orduan oso porzentai txikina da. Oñatiko Urjauziak ere, Oñatin Elgea mendilerruendako neolikoa gehitu ezkero, hor ja bai 35 gigabati ordu gehitzen dira eta euneko 45-teko autonomia edo sufizientzia izateko gaitasunean gauz gaur egun. Hala eta guztiz be,
Nahiko ez ikusten, eta oinetiko Urjauzitiatipe martxan dako proiektu bat, beste 2 megabatio izan aldan, instalakuntza barrixak martxan ipitiko hor diagnostiko baten gabitz, azterketa baten, ondiokan ez dunak erabaki nun eta ze teknologia, ez duelako baztertu miniolikan kontzeptua berabe fotovoltaikoekin batera. Hidroelektrika orokorrean baztertutako ez bada gaur egungo instalazioen gainean hobekuntzak sartzea. Hori gaur egun sorkuntzatik dakuna, baina sorkuntzatik aratau be, herrixean udaletik publikau du, 8 puntuko energia plan bat, eta horren baitan, aipatu guranek oinarrizko zerbitzuak ez privatizatzeko erabakiak ze ondorio ekarri dagoen, ezta? Gaur egun, oinatin sorkuntza badako agur, Urjauzen bitartez, banaketa sistema be, argindar banaketa euneko publikoa dan, herri barruan, oinarrik udalaren jabetzakoa danan bitartez egiten du, eta bere garixan be, liberalizazioa zala eta merkaturatzailea be, beste enpresa baten bitartez inbiarra zegoen, eta horretarako, merkaoina bitartez, euneko udalan jabetzakoa dan, merkaturatzaile bat sortu geben, baina nolabait izango eke, merkaturatzaile hori beste merkaturatzaile handi baten baitan dagola. Orduan guk ez daukagula horren gaineko kontrola. Eta merkaturatzaile handi horrek, ezinbestean edo merkatuko legiak, argindar merkatuko legian baitan, subasta elektrikotik erosten dagoela energia. Orduan, guk sorkuntza bitarte subasta elektrikora saldu iten du energia, oinetik domestikoi kontsumitzen den guztia, beste izango litzatekena, eta gero merkaturatzaile egin du subasta hortatik erosi eta herritarrari saldu. Hor ikusi duguna da, azken urteetan egon dian energia presio igoera hori dana, herritarrek be asumitu beharra izan dauela, azkenean etxetan saltzen den energia hori, subasta elektrikoko presio horrek eraginako izaten dalako. Horre, gazan eragina ipatu da, baina nik hor puntualizazio bat, gazan, Espainiar sistema elektrikoan, gazan eragina euneko 18 da. Gutxi da, euneko 18, asko ere gutxi bakitzak eragi izala, ez? Hor ikusten duna da, oligopolio bat eta espekulazio oso handixa dela presioan igoera handi horren baitan. Eta gure planan barruan, lehenengo puntuan sartuta dakuna da, argin jarra oinarrizko zerbitzu moan ulertuta, lortu beharra dakula oinarrizko zerbitzu ikuspegi horretatik presio justu baten herritarrak izatera. Eta alde horretatik, planteamentu bat egin gabitz, Urjauzian sortzen duen energia hori, zuzenian, hau da, estatuko subasta merkatu horretatik pasagabe, herritarren gana iristera tasa kontzeptuan, presio justu baten, azkenean herritarrek ez dazetan sufritu, merkatu espekulatzaile horretan egon daitezkeen energian gora berak. Eta horren lanketan gabitz. Eskerrik asko. Lehintzekoa, seguruna mediatikoena, asko getzen dutela jakingo Bergaran komunidade energetikoa lantzen egiani, edo Antzolako berri, Ekiola seguruna bai, eta Ekiola hitz egiteko Arrasateko alkatea Maria Ubarretxena daukau. Bai. Eta gero ere zuk egin duzu... Saiatuko naiz? Pila jarrai egin gotxuzu? Jarraian, igual bai. Arrasateko udaletik 2 proiektu aipatzeko asmoa geneukan, batetik Ekiola eta bigarrenengoz oraintxe Santa Teresan egingo dan eraberritze proiektu handi bat, bai? Ez hori bakarrik, baizik eta Aritz Murua zan zinegotzia berak azalduko zuen ere bere bizipena makatzagan, horrelako interbentzio bat egin zen, baina arazo familiar bat izan dut eta irten beharren izan da, orduan, Mariai tokatu zaio, zati hori, orduan, zura da hitza. Diapositiba bakarra dago, Aritz? Bidi hemen, eta gero atzera aurre egin beharko dugu, orduan bukatzen duzuen honekin nik emango dut aurrea. Bale, baina Ekiolako bat bakarra dago, bi bidaz, bale, eskerrik asko, Bueno, egunen guztioi.
Ni egia esan lehenengo esateko, ez naiz energian aditua dan pertsona bat, ez naiz, orduan saiatuko naiz, alde nenian apur bat esplikatzen egitasmoa, baina bai esatea egitasmonen atzian, bazkenian, ebe da hola, ebe bai, ez da, bai Jaurlaritzatik energia gaietan adituak dianak, krean ere bai, eta azkenean, udalon papera apur bat honetan da izatea, errestatzaileak. Gure kasuan, terrenoa jartzen dugu, ekiola egongo den terrenoa municipala dalako, eta koste gabe utziko zaiolako kooperatibari, hemen Polo Garaian bertan hektarea bateko lurra izango da. Hektarea bat zergatik, minimua hektarea bat dalako. Horrela esan ziguten hasieratik, minimua hektarea bat behar dalako, minimua ere megabatio bat dalako. Gutxi gora bera 600 familiei emango dio argindarra, eta kooperatiba bat izango da. Kooperatiba bat izango da, familiak izango dira bazkidiak, eta apur bat prozesu horretan laguntzeko, eta esan bezala udalok eukiko dugun papela izango danez errestatzailea, Fagor taldea ere parte da proiektu honen parte, Debagoiena 2030 bebai, beraie barik, oso zaila izango zelako bebai sozializazioa egitea, segero esplikatuko eta apur bat manune egon dian bebai zailtasunak, edo nun da zen prozesu honen zailtasunak, bazkide kolaboratzailea gea momentu honetan Arrasateko udalaz gain Fagor taldea eta Goiena komunikazio taldea bebai, paper hori, laguntzaile, errestatzaile, sensibilizatzaile, hori izango da batez gure papera, eta momentu honetan nola gaude? Bazkide kanpaina abian daukagu 3 herrietan, bai 4 herrietan, bai Arrasaten, Aretxabaletan, Eskoriatzan eta Gatzagan, Leintz Bailarako kooperatiba izango dalako. Momentuz, txuletatxoak harri dotzuet, ze banekixen galetu ingo zozuela, eta zenbat bazkide indien momentuz, momentuz esango zuet, familiak bazkide izan da, aportazioa egin dutenak, Arrasaten izan dira 151 familia, Eskoriatzan 8 familia indiez bazkide, 27 familia indiez bazkidea Txabaletan, eta Leintz Gatzagan 2 familia indien momentuz bazkidiak. Eta badakizue, bazkide prozesu hori ofizina batzuk jarri ditugula, bai Arrasaten, bai herri guztietan, bertan izena ematia doakoa da, eramaten dozu zure kupsa, zure faktura, eta hor bakoitzari ere, egiten zaio nolabaiteko estudio bat, jakiteko, gaur daukasunarekin, ekiolan sartuko bazina, zein dan aldi ekonomikoa, ez da? Eta, informe hori jasotzen dozunean, ondoren da, momentua esateko boitu, niri honek konpentsatzen dozt, gainera hemengo energia izango da energia berdea, izango da bertakoa, guk gestionauko gau gure energia, eta niri honek konbentzitzu itzen duz. Orduan, itzen naiz bazkide, eta aportazio ekonomikoa egiten duzu. Orduan, nik esplikatutako familia horrek dagoeneko indaui aportazio ekonomiko bat. Gutxi gora bera, 220.000 euro izan da, orain arteko bazkidek egindako aportazio ekonomikoa, eta bebai dauz beste zati bat, prozesu horretan da zenak. Hau da, eskatu daude informia, interesa agertu daude, eta bazkide egiteko prozesu horretan dauz. Prozesu horretan zenbat familia dauzkagu? Arrasaten 189 familia dauzkagu bazkide indienetatik aparte animauta da zenak, prozesu honetan, Eskoriatzan 15, Atxabaletan 45, eta Leintz Gatzagan familia bakarra. Gakoak eta zailtasunak, zailtasun teknikoa, lur publikoa da guria, baina bebai lurra planeamenduan, APOan, hau da, plan generalian, hobeto ulertzeko, egon bia da kalifikatuta ekipamentu bezala. Hemen askotan egoten diren arazoak izaten dira, olako lur bat topatzia, hektarea bateko lur zabala dalako, nekazaritzarako ona ez dan lur bat, gurea kasuan maldatxua da, ez da bape ona, eta kalifikatuta zegoen ere ekipamendu bezala. Orduan hor sorte auki gauen, baina bai egia da, ekiolak osatzeko hasieran lurra identifikatzia, eta lur hori hasiera batetikan ez baldin badago kalifikatuta ekipamentu bezala, eta hor apoan aldaketa bat egin behar baldin bada, prozesu horrek asko luzatzen dauala proiektuaren epiak, hori alde batetikan. Zailtasun soziala, proiektua partekatzia. Egia esan, danok entzuten gaur egun, zelako garrantzitsua da, transizio energetiko momentu batean gazela, gakua dala, etorkizunera begira jasangarriagoak izan behar garala, eta filosofia guzti horrekin danok itzen dugu bat. Eta danok esaten dugu, bai, baina gero, etortez jatzunian etxera, zure txostena, eta benetan gaur daukotzunarekin alde ekonomikoa ez baldin bada hain altua, baina
Guzti horrek igual ez dauka inbeste pixu, ezta? Eta hor bai ikusten gaguk, sensibilizazio horretan oain jokan be, kriston lana daukagula aurretik. Azkenian, jabe izan behar garelako, gure energia izan behar dela, guk sortutakoa, hemengua, eta batez ere guk kudeatutakoa. Ekiolak parke fotovoltaiko honek eukiko dau komerzializadora propioa, Ekiluz izena eukiko dauena, eta Ekiolatarako propio sortutako komerzializadora bat izango dana, eta ez dugu erabiliko Iberdrola, eta ez merkatutikan aparte, azkenean buru jabetza hori ahalbideratuko digun komerzializadora bat izango dalako. Baina egia da, salto hori egitea eta beste balio horrek apur bat, indarra emutia, jasangarriak izatia eta buru jabiak eta kooperatibaren parte izatia, eta kooperatibak dano dakigu organoak dauzkola, eta kontseilu erretore bat eukiko dau, eta kontseilu sozial bat eukiko dau, eta kontseilu horren parte izan beharko dira familiak, eta horre lan bat inbiko da, eta orduan, korresponsabilidade fase batera sartzen zara, eta hori be, sensibilizazio kanpaina egin behar da, eta nik esango nuke, zailtasun printzipiala hor daukogula, horretan. Eta arrakasta edo, guretzako importantia da hori, kooperatiba izatia, bakoitzak erabakiak hartzeko gaitasuna izatia, eta apur bat, energiaren gain momentu hontan pixkat, daukagun sensazio hori, ez daukagula, ez? Ia erabakitzeko eskumenik, agian eredu honekin, bai eukiko dugu, eta guretzako hemen sortuta izatia, eta hemengoa izatia, eta gaina berdea izatia, importantia izango da. Eta hola zen Ekiola. Hauzian, sorkuntzako proiektuak, bigarren zati bat dago kontsumo murrizketaren zatikoa, bai? Esan bezala, hemen Makatxenako kasua aipatu ziguten, hori Santa Teresakoa, eta eskatu genien pixat honen berri ere emateko, lehen aipatu dana, ez? Kontsumo murrizketa ere beharko degulako. Aldezuna. Bai, nire lankide bat etorri behar zan esplikatzera, eta zin izan da etorri, eta ni saiatuko naiz apur bat esplikatzen. Santa Teresa auzoko proiektua. Egia da, Santa Teresa auzua da, Arrasateko auzo bat, 80-90 hamarkadan eindakua, bere garaian, jende asko etortzen zanean, Arrasatera lanera, hemengo kooperatiberetara, eta hemen daukagun industriara, jende pilo bat etorri zan, batera, momentu batian, eta hor, Arrasaten, denok ezagutzen ditugu, auzo pilo bat, oso azkar eraikizienak, jende horri etxe bizitza bat emuteko helburuarekin, eta eraikuntza horre die, badien modukuak. Hau da, gaur egun, ez die gaur egungo jasangarritasun parametroak ez dituzte betetzen auzuak dira, ez? Eta horietako auzo bada, Santa Teresako auzua. Bebai daukie, irisgarritasun arazo larrisak. Ikusten baldin badugu, hamarkada horietan eraikitako auzoetara joaten baldin bagara, ikusiko ditugu, igogailuak ez da zela, eskailera pilo bada zela, ez bakarrik igotzeko pisuetara, baizik eta portaletara eta eskaileraz jositza dauzela. Bere garaian gainera, ona etorritako jende hori, lanera eta auzoa hauetara mugitu zen jende hori, gaur egun jende nagusia da. Eta agian gaztetan, eskailera guzti horrek eta igotzeko, batzeukien bape arazoik, baina gaur egun hori be arazoa da. Orduan, Santa Teresa da, elementu guzti hauek batzen dituan auzo bat, eta hor, aurkeztu genduan Jaurlaritzak ateratako laguntza batzuetara, Arrasatek aurkeztu zen bere proiektua. Azkenean oso proiektu ambiziosoa aurkeztu gauen, 10 milioi euretako proiektua da, inbertsio potentea egin behar dalako auzoan, baina jasotzen zituana 3 zutabe. Alde batetikan, lehen aipatu duten korresponsabilidade hori, ez? Auzotarrek eurek ere, euren blokietan, euren etxe bizitzietan, gogoa eukitzia inbertsioak egiteko. Irisgarritasunaren ikuspuntutik, igogailuak jartzeko, baina baita ere energiaren ikuspuntutikan, jasangarriagoa izatea etxe bizitza, ez bakarrik leiuak, bai galdarak, bai enbolbentiak, apur bat dana, ez? Hori da zutabe bat. Jabiak eurak izatea kapasak edo nahi izatea pixkat euren blokietan inbertsiorik egitea. Bestalde batetikan plana jaso behar zaben bai, udaletxiak ez, arlo publikoak, ez bakarrik auzokideak, auzua be hobetzia.
irisgarritasunaren aldetik, igogailu publikoekin, rampak eta esan dotena, ez? Ez bakarrik ja blokeak eukileiken irisgarritasun arazoak, baizik eta auzoak dauzkon irisgarritasun arazoak konpontzia. Horbe, inpertzio potente bat plantea uzan, auzo horretan reurbanizazio general bat egiteko. Eta hirugarrenik, plan honek eduki behar zeban, enplegu plan berezi bat atxikituta. Enplegu plan bat, zona honetarako, batezbe, irikita be bai arrasatera eta gero segurazki irikiko da apur bat baiaran, baina pertsona jakin batzundako, pixkat zailtasuna daukenak batez ere, lan merkatura murgiltzeko, ikasketa maila dala medio, adina dala medio, generoa dala medio, baldintza jakin batzuk betetzen dagoen pertsona horrek, daukienek zailtasunak, merkatura salto eitzeko, eta plan espezifiko bat beraien dako, kasu honetan igeltzeritzan izango da urtebeteko kontratu eukiko daude, formakuntza eta kontratua be bai. Formakuntza 130 izango da, eta beste 180 urtekoa ingo daude lan. Nun ingo daude lan? Arrasateko udalarekin, gure udal brigadarekin, ingo daude auzo honetan egingo dan obra horretan lana, espaloietan edo dana dala, ez? Pixkat igeltzeritza lanan eukiko dago enplegu plan hori. Orduan, joan ginen gu proposamen honekin Jaurlaritzara, deialdi horretara, eta egia da, gustatu zitzaiela eta entzungo zozuen, azkenean jasoko dugula laguntza bat, 7 milioi eurotakoa, guk udalatxeak jarriko du 10 arte falta dana, eta orain egin beharko duguna da, komisio batzuk ospatuko dira. Ingo die nolabaiteko komisio misto batzuk, nun parte hartuko dauan, bai Jaurlaritzak, azkenean ere, diru laguntza potentea Jaurlaritzak ematen dulako, bai udaleko ordezkariak egongo die, baina bai egongo die bizilagunen ordezkariak. Komisio bat antolatuko da, 3 hanka horrek izango dituana, eta komisio horrek erabakiko du, prozesu guzti honetan, egin beharreko obrak, nork egin behar dituen, hau da, kontutan eduki behar dugu, etxe bizitzetan eta egin behar diezen obrak, joan egin zait baritz, baina etxe bizitza guzti hauetan egin behar diezen obrak, gu partikularrak izango bagina, guk aukeratu ahal izango genuke zenpasarekin nahi dugun lan egin. Baina azkenean hemen, inbertsio publikoa joango danez, bizilagunek eurek ezin izango daude aukeratu norekin nahi dauen. Horretarako komisio bat egingo da, eta hor, administrazio publikoaren parametro batzuk bete egin beharko dira. Ez du lizitazio publiko bat aterako, baina bai, eskatu beharko dira oferta ezberdinak, eta komisio horrek aukeratuko dau, nork egiten duan obra, zenbatean, eta pixkat lan horrek esleitzuko dituan komisio mistori. Orduan, erronka ere eukiko dugu hemen, erronka sozial, ikaragarria, ofizina bat jarriko da bertan auzuan, ofizina horren helburua eukiko da apur bat, jendea sensibilizau, jendea konbentzitzu, oso garrantzitsua dela obrak egitea, batez be, kontutan eukita, 160 finantzatuko dagoela Jaurlaritzak, hau da, norberaren etxe bizitzan egin beharreko inbertsio horren 160 finantzatuko dela, baina alatabe, egin beharko da pixka bat, jendea konbentzitzu, orduan, bulego horren zeregin nagusia izango da hori, eta ondoren, pixkat, jendea animatzen danean, komisio hori osatuko da, eta prozesua martxan jarriko dugu. Asmoa da, datorren urtien komisio hori urte hasieran ofizina ireki eta EA komisioa martxan jartzeko gai garen, eta 2025 urterako egon behar da proiektua bukatuta. Hau da, bai etxe bizitzako obrak eginda, baita ere urbanizaziokoak. Eta enplegu planari dagokionez, jaso genuen atzo gainera, okerraz baldimanago ebazpena, baiezkoaren enplegu planei eta enplegu plana 2023 urtean gauzatuko da. Eta niregatik, Aritze gurekin partekatu zituen bi datu, makatxenan egindako interbentzioakin, etxe bizitza bakoitzean 6-7 graduko hobekuntzan konforta hobetu zala, eta 160ko aurrezpen energetikoa. Kokatzeko ere, ze onurak lortzen dian eraberritze energetikoa egitea. Eta azkenik, Monika Montagudo, Elkonekoa, gurekin ikastetxeek Badauke bakarrik, ez? Bi. Gurekin ikastetxeek proiektua eskolekin lantzen ari dianak, eta berak azalduko digu proiektua zer da, eta nola... Bale, kurtso hasieran hasi ginen, momentu honetan 12 eskola ikastetxeekin gabiltza lanen, proiektuaren gakoa datza eraikinak ezagutzean, eta horren bitartez energia aurrezpen
interesante bat lortzean eskola bakoitzean, ez? Orduan, oso lan ederra egiteko hezkuntza komunitate osoa parte hartzea beharrezkoa da, ez bakarrik ikaslek eta irakaslek, baizik eta baita ere sukaldeko langile, garbitzaileek, konserjea, udal teknikarien parte hartzea oso garrantzitsua da baita ere. Eta bueno, hasiera baten egin genuena izan zen eskola bakoitzeko azkeneko 3 urteetako faktura guztiak bildu, bai elektrizidadekoak, ergaiakoak eta ur fakturak, eta bueno, datu guztiak bildu, taula batzuk sortu eta horrekin kontsumo eta kostuko bataz bestekoak atera genituen. Horrekin, eskola bakoitzen abiapuntu energetiko batetik abiatzen gea, eta gure dinamika datza hilabetean behin biltzea talde energetiko horrekin, eskolan sortutako talde energetiko horrekin, eta bueno, juten geha aztertzen, kurtsoan zehar jasotzen ditugun fakturak, nola dijoazten, bataz besteko horren azpitik, gainetik edo berdingoa zen, ze bilera bakoitzen ere erabakiak hartzen juten geha. Osea, azterketa lana da jarraia, erabakitzen diren neurriak aztertu ahal izaten ditugu, gero jasotzen ditugun fakturekin eragina auki duten edo ez, adibide batzuk jartzeagatik. Elektrizidadea aurrezteko, komentatzen dugu eskolan mamu kontsumo ugari daudela, mamu kontsumoak dira standby txiki horiek ez, eskolatan 100 egon daitezkenak, eta hori teoriak esaten do hori murriztuz, ze horiek daude 24 orduz eta urtean zehar beti energia kontsumitzen. Orduan, tontakeri txiki horiek murriztu, tontakeri txiki asko direnak, elektrizidadeko kostua 10% bat jaisten dela kontsideratzen da. Orduan, datu horiekin gu juten geha eskoletara, eta ideia horiek botatzen ditugu arduradun energetikoek ardezaten hori bere gain eta adi egon behar direlako energia aurrezteko. Energia aurrezteko egin behar dugun gauza bakarra da adi egotea. Ze, hain ohituta gaude oro erabiltzen energia, gure inguruan beti dago energia puntu bat edo beste, hemen adibidez, atzeko argi guzti horiek itzaliko bagenitun ezer gertauko, hemen oso ondo ikusiko genuke, eta tontakeriak dirudite, baina azkenen hainbeste energia puntu kontsumo ditugu, ze adi egonda horiek hortan lortu dezakegula aurrezpena, ez? Urarekin gauza bera. Guk zenbait proposamen botatzen ditugu eskolei eta energia taldeak erabakitzen du, hau martxan jarriko dugu, beste hau ere, hau ez da hain inportatea gure kasuan, eta segun zein eraikinetan, neurri batzuk edo beste ekartzen dira, ez? Adibidez, berokuntza sistemarekin, normalena da iristea eskoletara eta beraiek ezer ez jakitea horri buruz, ez dakite zeinek programatzen duen, nola ekoizten den urberoa eskolan, nun dauzketen galdarak, gauza guzti horiek ez dakite normalen. Eta orduan, proiektu honekin laguntzen diegu beraien eraikina oso ondo ezagutzen, eta hortik abiatuz, energia aurreztea da azkeneko helburua, ez? Orduan, urtean zehar hilabetero biltzen geha eta kurtso bukaeran egingo duguna da balorazio global bat. Eta ziurrenik aurrezpenak lortuko ditugu, gauzak ondo egiten baldin badira. Aurrezpen horiekin segiten da, nun dago hori, beraientzat interesanteena da aurrezpen horietako erdia erabili dezaketela beraiek nahi dutenarako eta beste erdiarekin egiten dana da aurreztutako bigarren erdi hori ematen zaio talde energetiko hori beraiek erabakitzeko neurri eraginkorretan inbertitzeko urrengo kurtsorako, urrengo kurtsora begira.
Orduan, horrela sartzen gea, hobekuntza zirkulo, etengabeko zirkulo baten, eta bueno, oso erramienta interesgarria da sensibilizaziorako, kontzientziarako, gero ikaslek eramaten dute eskolan ikasitakoa baita ere etxeetara, eta bueno, azkenen guk uste dugu oso erramienta potentea dela, ze praktikoa da, fakturak ikusten ditugu, beraiek ikasten dute neurgailuak nola funtzionatzen duten, zer neurtzen duten, eta bueno, azkenen praktikoa da, eta bizitzarako interesgarria. Eta bueno, hori da gutxi gora bera ikastetxe Klik proiektua.